Arantzaditik esan dute, intsumitu izanen direla, protokolo ordenantza honi dagokionez, zer gerta daiteke zinegotzi bat azaltzen bada segiziora kalez jantzita edo Spidermanen elastiko batekin? Bueno, behin hori esan da, behin esan dudanean zer den nik egingo dudana eta zein den besteekiko nire erizpidea, hombre, pues nik imaginatzen dut, ez dut hori oraindik horrela modu serioan pentsatu, baina nik ez dute nire burua ikusten Iruñeko zinegotzi bat kortejotik aterarazten. Ez? Momentua iristen bada, nik gogorarazi, egingo dut zein den toki horretan aprobatu onartu duguna, eta hortik horrela norberak ikusten du. Gauza gehiago sartzen ziren ordenantzan, besteak beste, udal batzan, bilkuretan, ze elastiko eramaten alden ara ez, uste dut horrelako zerbait ere bazela, ez? Elastiko aldarrikatzailerik ez? Bai, bueno, badago, lehendik gainera onartua hori ez, baina hor beti dago subjetibitaterako puntu bat, ez? Adibidez, azken osoko bilkuran, oatzen naiz, hasi baino lehen UPNek eskatu zuen, ez dakit ez, Arantzadiko zinegotziek zeramaten pegatina bat kentzeko. Hor, ordenantzan jartzen duena da ostentosoa, ez? Izan behar dela, nik ez nuen estimatu. Ostentorio. Ostentorio. Ez dela bat ere ostentoriorik, eta orduan, horrela utzi genuen UPN-eren azerrerako noski. Aldarrikapenak aipatzen ari gara, eta gaurkotasunari erreparatuzkero, dakusaguna da, atzo hainbat aldarrikapen egin zituztela, ikasleek Iruñeko karriketan zehar, eta horien karietara, mobilizazio horien karietara, istiluak ere izan zirela, zer balorazio egiten duzu? Hombre, pues, balorazio anitza, ez? Batetik atzo, esan nuen ez dut ulertzen, nola egon daiteken momentu honetan, ez dakit ez, udaletxearen kontra harrikada hasi daiteken pertsonik, hori ez dut ulertzen. Eta ez dut ulertzen batez ere, ez bakarrik beste eszenatoki batetan gaudelako, egia delako baita, baizik eta, guk ekaineren 13 esan dugu behin baino gehiagotan udaletxearen ateak irekita daudela, eta gainera irekita fizikoki ere irekita egon dira, ez? Iruñeko atarian jartzen duen bezala latinez, ateak irekita daude, baina batez ere bihotza, saiatu gara horrekin bat gure politika garatzen, hartu ditugu udaletxean kolektibo guztiak, batzutan arazoak eta guzti sortarazi dizkigu horrek, eta atzo, eta esan behar dut pena hundiz, gainera lehenengo aldiz, ekainaren 13 itxi behar izan genituen ateak, kasu honetan botillak eta harriak ez hartzeko. Hori bat. Eta gero bestea, pentsatzen dut udaletxearen kontra jauzi zen botila bakoitza joan zela mobilizazioaren espirituaren kontra. Zan dut momentu honetan, gure gazteek, kasu honetan nire seme-alabek baute erronka handi bat. Aurretik, kasu honetan da lomze edo izeneko heziketa lege guztiz bide gabea, eta orduan, pena da, alakoak gertatzea momentu horretan, ez? Nik uste bereiztu behar dugula argita garbi atzoko mobilizazioaren helburua guztiz zilegia eta gero bukaeran gertatu zen. Aizuta, intenzionalidade politiko bat ikusten duzu udalaren kontra, udalaren kontra dio, udaletxearen kontra jorti zituzten botillak eta harriak, baina horretaz gain udaltzaingoaren auto bat ere txikitu zuten. Intenzionalidade politiko bat dago, rengibelean, mezu bat alkatearentzat, udalarentzat, aldaketaren udalaginte taldearentzat? Ez dut hori ikusten, eta atzo bertan ikasle abertzaleak sindikatoak argi eta garbi utzi zuen ez zegoela bat edo zetorrela bat horrekin, ez? Nik gehiago ikusten dut zerbait isolatu bezala, baina isolatu bai, baina penagarria ere. Gai aldaketa, edo ez, izan ere batzuek marraztu nahi duten panorama apokaliptikoan, kale borrokaren berpizkundea dago, baten batek gaur azalean dioen bezala, eta konfrontazio identitarioa ere bai, eta gaur foru prentxan irakurri dugu, zehazki Nafarroan eskela gehien argitaratzen dituen egunkari horretan, Usue Barkos azaldu dela Nafarroko erakundeetan ikurrina egotearen alde, eta nolabait ere eskandalutzat jotzen dute hori, zer iruditzen zuri? Hombre, beste eskandalu bat ere botatzea, ni ere nago guztiz alde, eta gainera bizitza guztian egon naiz alde. Hau ez ustekoa, geldi errotatibak.
Ni, desde luego, ez nagoela da inposaketaren alde. Ez da ikurrina inposatzearen alde. Nik uste dute hemen dagoena da lege marko bat guztiz injustoa. Diseinatu zena ad hoc, esaten den bezala bakarrik ikurrina persegitzeko Nafarroan, eta sortu zena baita ere hainbat udaletan nun gehiengoa ikurrina den alde egon daitekena, hori galerazteko, ez? Hemen planteatzen dena, ziur nago, da bakarrik, hori, askatasuna. Hau da, Nafarroako udal batzuetan erabakitzen bada, gehiengo batek horrela nahi duelako ikurrina bere simboloen artean egongo dela jarriko da. Eta beste toki batzuetan ez, eta listo, eta horri, zaten zaio, edo zein toki zibilizatu batetan demokrazia. Epaile batek dio, ad hoc gonbidatu zenituztela Gasteizko Legebiltzarreko kideak ikurrina jarri ahal izateko txupinazoan, eta hartara hori lege iruzurra dela. Bueno, ez dakit nik, lege gizona naizenez, ez dakit noraino epaile batek... Beste batzuek diote ez dela ala, esan dute Iruñaren kasuari buruz, baina bai Berriozarren konparaziora. Nola epaitu daitezken asmoak, ez? Ez dut uste nik legeak horretaz deus esaten duenik. Oraingo legeak haiek, dut eskuinak kasunetan, diseinatutako legeak ahalbidetzen du alkatea gonbidatzeko nahi dituen personak. Eta horren arabera baita ere askatasuna ematen du dagokien bandera jartzea. Bueno, guk horixe egin genuen, orain horrela epaitute, legeak berak ustailaren 6an eta UPNren rekerimentuen aurka babesa eman zigun. Epaile batek esan zuen, etzegoela horre hori da. Orain badirudi baietz, dakitu urtarotasuna izango den edo zer, eta batez ere, harritzen dauena da, nola, baldintza berdinetan, Atarrabian edo Tafaian edo Berriozarren balio duenak ez duen balio Iruñan, hori da ulertzen ez duena, eta esplikatu beharko didatena. Elegitea aurkeztu behar duzue, eta UPNek dio kostu judizialak zuk zeuk zeure poltsikotik ordaindu beharko zenituzkeela. Orain, bapatean UPNeri sartu zaio alako, ez dakit, gardentasun eta eskuzabaltasun, ez dakit, eraso bat, ez da. En fin, nik gogorarazi nahiko nioke UPNeri eta Enrique Maia jaunari bere erabakiak hainbat tokitan hainbat momentutan zenbat kostatu zaion udalari. Bakarrik polizia udaltzaingoaren hainbat horren inguruan izandako hainbat epaietan, udalari atea zaio oso garesti. Eta, iragarri behar dut, udal biltegietan aurkitu dugula 2010ean UPNek jarri nahi izan zituen lonak, estaltzeko, hori ez, ezen plaza peinek aldegin zutenean. 2016ko hautagaitza, ez da, Hiributzarako hautagaitzaren baina 2010ean gertatuta, ez, eta horrek bakarrik 12.000 euro kostatu zuela. Ia baita ere, garai hartan osoko bilkurak onartu zuen UPNek eskatu ordaindu behar zuela eskatzea, eta nik dakidan ez bintzatu haindik ez dute ordaindu. Beste kontu bat, Euskarazko aurreskolak, Euskarazko 2 aurreskolak gehiago jarri dituzue martxan, horrek poza eragin die, Iruñerriko euskaltzalei, gaur amaituko da aurre matrikulazio epea, ez dakit zerbait ere aurreratzen aldugun, daturik daukazuen, gauzak ongi doa zen. Ez, nik datu zehatzik ez daukat, eta gainera, nik uste normalena eta espero daitekena da, hori ez, itxoingo dugula prozesua amaitu arte balorazioak egiteko. Egingo ditugu balorazioak momentua iristen denean, eta gainera ziur nago oso balorazio onak izango direla, zuk esaten duzun bezala, aspaldiko aldarrikapena delako. Euskaltzalen artean poza eta beste etzuen artean edo beste batzuen artean haserre bizia. Esaten dute Euskara inposatzen ari zaretela eta konparaziora, Donibane aurreskolan gaztelera segitu nahi zuten 12 familik. Zer eginen duzu haiekin, azkenan haien eskaerak atzera bota dituzu, ezta? Bai, atzera bota dugu noski, ze azken finean hemen honen atzean badago erabaki bat aurrera aterako duguna. Nik uste dut hemen importanteena dela adieraztea mundu guztiak dakien bezala batetik. Bakarrik bikoiztu dugula noski aurreskolen euskeraz dauden aurreskolen kopura 2-4 pasagarela 17,
dut uste bestelako gauza denik, baina gainera bermatua dagoela erderaz jarraitu nahi dutenen eskubidea. Hori bermatua dago eta bere bidea badu. Amai familia hauen kasu alde batera utzita, okerrez banaiz, Donibaneko gainontzeko guziak, gazteleraz horre zeuden aurrak, birkolokatu dituzu inguruko aurresko. Bai, baina kontuz, gutxi gora bera 60% hor zeuden familien 60% erabaki izan du euskeraz jarraitzea, eta hori ere oso adierazgarria da guretzat. Aldaketaren udal gobernua sostengatzen duten lau indarretako batzuek autokritika egin dute prozesu honen karietara eta esan dute akaso gauzak beste modu batez egin zitezkela, batez ere langileei eta gurasoei informazioa emateko tenorean. Ados? Bueno, beti dago autokritikarako zera, segurazki gauza batzuk hobetu daitezken honetan, nik batez ere pedagogiaren alorrean, pentsatzen dut hobekuntza hildoak, edo esaten bezala, kokatu daitezkela. Kasu honetan, autokritika egin duen indarra prozesuaren hasieratik egonda, eta ados egonda emandako pausu guztiekin, beraz, zilegi da autokritika izatea. Baina, esan egin behar dut... Autokritika bigarren pertsonan egiten dela gehienetan, hori iradokitzen ari zara. Hori zuk esan duzu. Ez, baina nik benetan pensatzen dut hor gauzak adibidez badakigu eta esan dugu behin baino gehiagotan filtrazio interesatu bat egontzela bere garaian, horrela izan ez balitz, segurazki pedagogia horrek hobeto funtzionatuko luke. Oraindik epea bazegoen komunikatzeko familiei eta langileei prentsatik enteratu gabe. Beste kontu bat, gaztei hitzeman zenieten Kaparrosoko txaleta, utziko zenietela, baina oraindik konpainiako, Nafarroko gobernuaren lokal horretan, konpainia karrikako lokal horretan segitzen dute, zertan da kontua? Bueno, badoa aurrera, zorionez ez da korrika egiten ari, baizik eta, gauza gehienetan gauzak ongi egiten direnean, egiten dira, hori ez, denborak markatzen. Eta hortan gaude, ez? Txaleta oraindik egokitu behar da, ez zegoen pentsatua espresuki gaztetxe baterako, naiz eta egia den, konsideratzen dugula oso toki egokia dela. Haiek pozik daude, gu ere pozik gaude, ze okupazioa baino haratago, gu konbentzituta gaude, gazteriak, lokalak eta tokiak aisialdirako eta haien gauzetarako izan behar dituztela. Ta hau izango da bidea. Gainean ikuste bide on bat. Beraz, egokitzen ari da txaleta gaztetxerako eta bitartean, poliki-poliki prestatzen ari gara iragana, batetik bestelako iragana. Eta soluzio legala topatu duzu, izan ere horrelako adjudikazio bat esleipen publikorik egin gabe egin daiteke? Bai. Azken finean hemen egingo dena izango da zesio bat, eta ezin dugu ahaztu gainera, gaztetxe bat zer den dakien guztiak badakite hori dela lokala irekia, ez dela kuadrilla bati ematen zaion toki bat bere parrandetarako, baizik eta hori baino askoz ere gehiago da gaztetxe bat, eta orduan, pentsatzen dut alde horretik ez dela problemarik izango, eta Iruñeko gazterierako eta auzorako izan behar dela elementu positibo bat. Pentsatzen jarrita, orain arte aipatu ditugun gai horien guzien inguruan polemika izan da. Sentsazioa daukazu, polemikak jaten ari direla udala, edo ez, edo nola da gozazu? Izan ere badago interes bat, ez da? Esateko aldaketaren udal gobernu taldearekin apokalipsia iritsi dela, Nafarroako hiriburura. Hori iragarri zuten, baina, 1000 urtean eta 2000 urtean ere iragarri zuten apokalipsia, eta hemen gaudezu eta biok irratian hitz egiten, ez? Iragarri dute hemen gehiagotan, eta nik uste dut hori da, orain momentu honetan haientzat kezkagarriena, ez? Hori iragarri ondoren, eta naiz eta realitate virtual bat asmatzen saiatu, gauzak aurrera doazela, eta Iruñan gauza oso interesgarriak egiten ari direla. Azken osoko bilkuran esate baterako, Garoña zentral nuklearren aurkako deklarazioa onartu zen, Angel Berrueta bortizkeriaren biktima bezala izendatzeko deklarazioa onartu genuen, ordenantza bat sortu genuen protokolarako lehenengo aldiz hiri honetan, eta baita ere etxe bizitza ordenantza aprobatu genuen gainera oso izaera sozialarekin, ez? Noski argi dago, ez da genio bat izan behar ikusteko zarata
hau guztiarekin saiatzen ari direla, estaltzen hori benetan egiten ari garen gauzak. Badira bestelako gaiak, konparaziora San Ferminak, gero eta gutxiago falta da, munduan parekorik ez duten gure festa horiek ospatzeko, okerrez ban naiz, San Ferminen mailaren bilkura izan da, izan bada egunotan, ez da? Bai, hori da, datorren astean, eta bueno, pues, horretan, ja, momentu honetan diseinatzen ari diren gauza batzuk mailan, mejor dicho, mailaren gainean jarriko dira, eta bueno, eta hainbat erabaki hartzeko bidea irekiko da. Bai, joan den urtean esan zenuten karguaz jabetu, alkatearen aginte makilaz jabetu eta berehala iritsi zirela San Ferminak, etzen utela astirik izan aldaketa askorik egiteko, urrengo urterako bai aldaketa sakonak izanen zirela, zerbait aurreratzen aldugu, asmoren bat? Bueno, iaz ere estilo kontu bat sartzeko aukera izan genuen. Udal programan, festetako programan, goratuko zu kritikatuak izan ginela, emakumeen kopurua haunditu genuelako gizonen kopuruaren kaltetan oragertzen ziren pertsonaien arira, eta gero, adibidez, bai txupinazoan alegin berezi bat egin genuen, aurreko urteetan izandako sexu erasoak ez errepikatzeko. Eta honetan, triunfalismorik eta inoiz ez dugu izan behar, baina, zerbait... Eta txupinazoaren jaurtitzailearen hautaketan ere aldaketarik somatu genuen. Baina aurrera begira... Eta aurrera begira, nik espero dut, baietz, benetan programazioan eta guren nabardurak sartuko ditugu, ez da gauza bera, hor adibidez, ez dakit ez. Gurutze plazara Jorgidan ekarreko duzue berriro, hori da niri berezik interesatzen zaidan, zer eginen duzuen Gurutze plazako erreferentziazko kontzertu horrekin. Gure barne polemika bat dugu, ja Jorgidan jarriko dugun edo Pablo Abraira. Martin Osborne oso polita litzateke, gauza daudenetan, Martin Osborne kartzea. Eta Arebalo. Arebalo ere bai. Hori lortuko ez bagenu, igual zerbait montatuko genuke Joseba Urrea eta Bion artean. Beste aukera bai, antzekotasunik egon liteke. Azorretuko da nirekin. Bueno, serioago jarriko gara, autobus geltoki zaharrean zer egin nahi duzu, Bueno, hori iragarri dugun bezalaxe, guretzat geltoki, lehenengo eraikin bezala da, zaindu beharreko zerbait, konserbatu behar dugu eta rehabilitatu nahi dugu eraikina, iruditzen zaigulako eraikin emblematikoa dela, publiko, zibila, eta, en fin, Iruindarron memoriaren zati garrantzitsu bat. Eta gero, horren barruan zer egin, guk adirazi dugu behin baino gehiagotan, gauza batzuk, behar bada, goian dauden etxe bizitzak eta noski rehabilitatu beharko direla, eta barnekaldeari dagokionez, horretan kokatu nahi dugula gune bat ekonomia solidariarako, bertako produktuak saltzeko. Ekonomia solidarioaren sarearekin harremanetan ari zarete. Bai, ari dira, eta proiektu bat bukatzen ari da. Eta noizko espero duzu, abian jartzea? Bueno, neurri batetan abian dago zan dute, ekitaldi batzuk eta bertan antolatu dira, baina epe motzean, hau benetan nahi dugu martxan jarri, alik eta lasterren denbora gehiegi egon garelako itxoiten, eta momentua da, martxan jartzeko pentsatzen dut, inmediatoki. Hirigintzari dagokionez mugikortasuna izan da zuen aldaketaren udalaren banderetako bat, eta horre peatonalizazio prozesu bat egin nahi zenuten zabalgunean, ezta? Hori da, zabalgunean eta alde zaharrean hor semi-peatonalizazio bat, pixka bat indartzeko batez ere aparkalekuei dagokionez bertako biztanleen beharra, ez noski, eta gero priorizatuz beti oinezkoen eskubidea. Nik uste denborarekin hor imaginatzea adibidez ardatz bat, ez? Oinezkoen eta txirrendularientzako ardatz bat. Doana, alde zaharretik eta Gaztelu plazatik, peatonalizatutako Sarasate pasaleku batetik, gero, Takonera kalean... Erabat peatonalizatua edo... Kenduta... Eskuineko... Hori da, urbanoen zera. Donostiako bulebarra datorkigu gogora, ez? Hori da, ideia horixe bera da, ez? Eta gero hortik lotuz, Takonerarekin, Takonera kalea ere peatonalizatu nahi dugu, Antoniuti, Vuelta del Castillo, eta iaia unibertsitateetaraino, ez? Beraz, hori da, mendebaldetik ekialdera ardatz berde bat edo mugikorra sortzea hiriaren bihotzen. Nik uste hori, benetan,
importantea dela. Gardentasuna ere maiz aipatu izan da, aldaketaren udalarekin loturik, zertan gauzatzen ari da gardentasun hori? Bueno, adibidez, egiten ari garen parte hartze prozesuetan, adibidez, bai, ez bakarrik San Ferminei dagokionez, baizik eta, bueno, auzoko foroetan konparaziera. Auzoko foroak, egiten ari gara, hori da. Eta horretan ere, gardentasuna eta jendearen aurrean jartzen gara, azaltzera zeintzu diren gure proiektuak eta aportazioak, ekarpenak jasotzeko, ez? Badau beste proiektu bat guretzat oso interesgarria, badakizu, trebatu, deitzen duguna. Orain arte, izan ere, udal kontratazioetan normalean entrepresa haundiek izan dute lehentasuna, ahalmen ekonomiko gehiago dutelako, eta horrek ahalbidetu ditu tejiratorioak eta badaki horren inguruen beti sortzen dena. Ez guk trebatu proiektuaren bitartez nahi duguna da kapazitatu, hori esan nahi azken finean trebatu, hitzak baita ere entrepresa txikiak parte hartzeko, lizitatzeko udal lizitazioetan. Eta horretaz ere oso harro gaude, badagizue ari garela berritzen etxe bizitzen parkea, eta hori neurri handi batean gainera egiten ari da trebatu proiektuaren bitartez. Kaina gerota gertuago dago, beroz gerota gertuago, zuen hauteskunde garaipenaren urte hurrena, agintaldiaren lehendabiziko urtea, zabalkundea eta gardentasuna aipatu ditugu. Horrek lotura dauka, hasieran aipatzen zenuen Iruñearen 3. zabalkunde edo laugarren zabalkunde horrekin. Ideologiarekin edo loturikoa. Zer moduz da, zabalkunde ideologiko hori, mental hori? Ongi, hori, 9 hilabete daramatzagu, ez? Eta nik uste dut gauza batzuetan estilo aldaketa hori nabaritzen ari dela, ez? Laugarren zabalgunea gorpustuko da hainbat gauzatan San Fermin parte hartzaile batzuetan, udaltzaingoaren modelo berri batetan, ez dakit ez, etxe bizitzen proiektuan, baita ere hiri artea proiektuan, adibidez, edo adibidez geltoki aipatu dugun geltoki proiektuan, hori denak ez osatzen du guretzat hain importantea den laugarren zabalgunea. Ideologikoa batez ere, baina baita ere fisikoa. Ideologikoa neurri batetan, nik uste bai lortu dugula laugarren zabalgunea, eta da, orain arte, bazirudien bakarrik Iruñak zituen aukerak zirela edo PSN edo UPN eta haien atzetik etzagoela deus, eta gu erakusten ari gara badagoela beste modu bat gauzak egiteko. Dena dela udal batzan ez da erraza izaten ari. Bilkurietan dio, eta horrekoan kesu azaldu zinen, horre hitzak errespetatzeko, hitz txandak eta errespetatzeko tenorian, arazoak zenituztelako, ezta? Hori da estrategia, ez? Azken finean lehen komentatu dugu, gauza asko mugitzen ari dira, gauza asko onartzen ari dira, osoko bilkura horretan lehen aipatu ze gauzak onartu ziren, urrengo egunean, etorri ziren ona Iruñera, Benafarroako izurako alkatea eta Jakako alkatea, eta Oktefa edo mugaz gaindiko proiektu horietako baten aurrean jauzi haundi bat iragartzeko, Santiago bidearen inguruko mugikortasunarekin lotutako proiektu bat. Hori nolabait nik ulertzen diet, guztion alkatena izelako, ulertzen dut ere UPNek bere oposizioa egin behar duela, eta oposizioa egiteko bideratzen edo topatzen ari den modu bakarra da zarata egitea. Ez da kasualitatea izango Iruñean osoko bilkuratik altxatu eta urrengo gunean Lizarran gauza bera intzutela. Honen atzean, estrategia bat ikusten ez duena, deus ikusten ez duelako. Zer moduz dara matzazu selfie gintza? Bere bidetik jarraitzen du. Ja, uste dute bigarren rondarekin. Ja, 200.000 egin dituzu horrean. Hor inguru ibiliko naiz. Fan fenomen horrekin segitzen dugu, zen dute ateratzen altzara Iruñean paseoan argazkirik egin gabe? Ez, argazkiak egiten ditut eten gabe. Uste dut kontatu nuela anekdota. Kointzitu nuela Ibarretxe lehendakari oiarekin, eta nik berarekin argazki bat nahi nuela atera, eta berak zerantzun zian, bai, gainera, alabek ez diate besterik esan, ekarri Josebarekin argazki bat.
behin hori horrela izan da. Otegirekin ere egin zenuen, eta Bai. ez egiten dute zaituzten gaitzetxiko edo erreprobatuko horren kontura. Bueno, hor konpon horregatik baldin bada, pues, erreprobazio ona egingo didate. Ze benetan oso gustura egon nintzen berarekin, plazerra izan zen niretzako bera entzutea, eta iruditzen zait, benetan, ez bakarrik pertsonalki zela garaia kalerateatzeko, baizik eta, bueno, Euskal Herriak eta bakegintzak berreskuratu du elementu importante bat. Metropoli foraleko alkate jauntxi eta gurgarrion Joseba Ziron, mila esker gure estudiora hurbiltzeagatik eta sarri arte.